berari bestia ziurtatzeko une hori inoiz existitu izana. Egin biargazki egun berriei, egin biargazki bat bizi ahal izateko, egin biargazki egun berriei, bigarrenarekin aingurak sortzeko. Asmatzia oroitzeko modu onena delako, argazki bat behintzat gorde beti larrialdietarako. Dira ene buruarantza, garai beraran oharrak dira beharren arabera. Ezer berriak gogoratu ahal izateko, asmatzia hobetzeko modunik onena delako, argazki bat behintzat gorde beti larrialdietarako.